Kaixo danoi eta ondo etorri Txingoka podcastera. Kaixo Oskar, ze moduz? Erto, ja oporu zainean, duzu. Bai, gu bai, ez da. Beste batzuk bai, igual gu ez bai. baina. Txingoka podcasta. Eta gainera, bueno, hau oporru zainean esan duzu, eta egisa da, ze hau be gure denboraldiko edo ikasturteko azken atala izango da. Bai, eta gaur ze tokatzen da, ze Gido Ibarik etorri gare, ez? Bai, ni bai behintzat. Baina kontua da, aurreko ataletan esan gendula, ia jendiak basekan zalantzaren bat, edo kezkaren bat, edo ezagutzaren bat gurekin partekatzeko. Eta, bueno, zehose alau da, WhatsAppa, e-maila eta euskaltegiko postontzitsa jarri gendu zen horraukeran moduan jendiak mezuak bialtzeko. Eta Bai, eta animau dia, Bai, badabil jentia hor robetu naixan, eta bueno, entzungo dugu lehengua? Ia, a ber, bote pronto zer dagoen. Hau, galdera bat. Zergatik erabiltzen da batzutan zuretzat eta beste batzutan zuretzako? Iguala da edo euskalkixa da edo zer da? Olin gogorazi dira, Honekin naste borraste galauta dao. Bai, galdera zaiak. Hau zuk esan, Venga. Bueno, saiatuko gara alik eta onduen azaltzen, baina, bueno, batzuetan ez da erraza, ia asmatzen dugun. Lehenengo eta behin esan behar dugu ez dala gauza bera norentzat eta norentzako. Edo, behintzat ez dugula berdin erabili behar. Baina hemen kontua izaten da, askotan pasatzen den moduan, gaztelaniara itzultzen ditugunean, bisek esan nahi bera hartzen debela, bai? Oskarrentzat eta oskarrentzako gaztelaniaz bisak esaten ditugu modu berian. Adibide bat jartzeko, igual adibideekin beti hobeto ulertzen da, nik esan nahike, opari hau zuretzat da, Oskar, eta liburuak mirenentzat dira. Oparia Oskarrentzat, liburuak mirenentzat, eta horrek esan nahi dau, nik opari bat emango dotzutela zuri, hortaz zuretzat dala, eta gauza bera mirene liburuekin. Mireni ekarri detzaz, hortaz mirenentzat dira. Hori da destinua ero esate, zeinendako. Hori da. Zeinendako, zeinentzat. Hori da. Baina, hor, ondo bere ize behar dugu, norentzako, bai? Eta oinera argituko dugu noiz erabili behar dan norentzako. Norentzako beti joan behar da izen batekin, bai? Oskarrentzako oparia. Oskarrentzako oparia poltsan sartuta dakat, bai? Oskarren eta opariaren artean oso harreman estua dau, bai? Oskarrentzako opariak batera dau, kajatxo bat izango balitz moduan. Edo mirenentzako liburuak etxean nitun hautsa hartzen. Bai? Mirenentzako liburuak. Hortaz, aurrekoa eta hau lotzeko esan gainke adibidez, mirenentzako oparia Oskarrentzat izango da berak ez badau nahi. Erto, ni konforme, Argi. Orduan, norentzat bera bakarrik erabili geinke, Hori da. eta bestelaia, orduan esan geinke, hau zuretzat, ero dana dalakoa. Eta gero, norentzako zerbait da. Zuretzako morokua da, azken hau relatibosko esaldi da azkenian, ez? Adibide bat jartzeko, ogisa, baina zein ogi, etxerako ogisa, ero igandetako ogisa. Horren estiloko joskera da. Hori da. Eta norentzako zein norendako erabila daiteke, hemen norendako edo zeinendako erabiltzen du ogisa. Bai. Eta, bueno, hori argi ero, ez dakit. Ideia nagusia da norentzat bera bakarrik eta norentzako izen batekin itxatxita. Bai, norendako gisa, norendako parisa, norendako zerreko bidau, pegauta ero. Hori da. Itxatxita. Dala hor, badao beste erabilera oker bat honekin, eta askotan erabiltzen dugu hemen. Aber, zein? Niretzat ero niretzako ustea esateko, Niretzat hori ondo dao, niretzat esan duzun hori egokisa da. Iritzisa emateko formula moduan. Bai. Eta hori ez da egokisa izatez, danok erabiltzen bai, nik dugu. bai, pila bat gainera. Bai. Ia, nire ustez beste, edo geixautan. Edo geixau, bai. Baina izatez ez da egokisa. Hori destinatibua da, orduan norentzat da, harentzat da opari hau, ero dana dalakoa. Baina besti esan beharko genuke, esan beharko genuke,
nire iritziz ondo dao, nire ustez ondo dao. Zebat, alzejo, niretzat politxa da. Niretzat, ez, nire ustez, baina nire iritziz. niretzat politxa da, izango litzateke, hori niretzat baliz politxa da, ez? Bai, baina ez iritzixa emateko. Bale, bikain, ia ulertu da, gero esango desku. Niretako ondo dago. Ba, ondo. Bale, entzungu beste bat? Bota. A ber. Kaixo, nik badaukat galdera bat. Jendeak esaten dit, edo euskeraz ez dagoela irainik. Edo ez direla impotenteak, ez dakit. Nik uste badaudela, ez da? Esango batzuk mesedez? Eskerrik asko. Bueno, hau zure kontu, Oskar? Ados, venga, irainuko. Lehen eta izan bia da, dozenak daudela, pila bat, badaoz batuta, eta berbeta berua badiardu taldeak eta batutakoak, pila badao, adibide mordo bat, baina otako ditugu gola ezagun batzuk. Vale. Askotan erabiltzen dugu gainera, taldeka edo multzoka, ez? Esan geik, landariak erabiltzen dugu, hemen, babaloria, hartaburua, asaostroa, asaburu, hartabizar, lorepoto, mordu edare, eta azkenian iraina ez da zer esaten dugun. Zelan esaten dugun baino. Iaiz astopotrua oso garbi geratzen da, zetan gabitzela, eta esaten zerbait txarra ero, ez? Ze egisa hauek badirala izen arruntak, ez? Lorepotua, ipini ditut 6 lorepoto balkoian, baina lorepoto deitzen badetzut zuri, Bai, hori da, ez? Eta animalixekin gauza bera. Iaiz mozolua, bixigu, txakur, txerri, zue horri, kakalardo, asto kirten. Gero horrek sexuko roioekin asko nastatzen dira animalixek eta esaten da, astakirtena, potrosorrixa, bai? Bai. Eta horrek esan nahi dago hori, zikinak, bakizu, sexualen beti zikinkerixekin lotzen zen, eta horrek erabiltzen dira. Gaur egun igual beste batzuk asmatu beharko genituzke, ez gauzelako ados sexua zikina danak. Eta gero adjetibua bebai, edo, sexuari bera berez bebai, ia izakila, alue, potro ondixa, bai, olakoak erabiltzen dira, eta asko erabiltzen dugu hori, iaiz, potro ondixa, iaiz, hartagurua, iaiz, ika desente erabiltzen da, konfiantza bat eskatzen da. Konfiantza edo emoten da belako, olako zera esateko, ez? Eta gero adjetibua, zikina, baldarra, trakets, maltzur, makal, esan da moruan galdera inabenak, badirudi, emoten da ez dakela inbesteko injarrik. Baina, bueno. Igual indarrak geu jarri biogu. Hori da. Eta kombinazioa dira politxauak. Mutur zikinea, burua hundi, astopotro, horiek, ez? Badauz, bai. Bai. Eta ero badauz beste batzuk igual klasiko hauak, ez? Kaikua, gixajo, horrepe badauz. Bai, babue, txorimalua. Horrek, ez dakit, badire ireina, baina badira erdipurdikako. Ez hain gogoerrak igual. Hori da. Erderaz iraina ikara garrizko injarra dauka. Eta euskeraz ez horren bestien. Erakutsi izalako garaietan hori ezala erabili bia, eta euskeriak ez eukala esaten zen. Eta ez ebala eukibia. Hor egon da, baztertzeko joera ondixa, eta ez erabiltzekua, eta etxian erakustea. Hori ez da erabili bia, hori ez di ez da zan bihar, eta hori kasi ditugu erderazko guztiak. Baina gisa lehen esan dozuna, berrixak asmatzea be badauala, igual egungo garaixetara egokitxutako. Urrengo urtean, txingoka oso bat irainen inguruan. Eta beste bat, ligatzeko eta liburtzeko itzen inguruan. Bale, grabauta geratu da, Grabauta da. Bale, konforme. Baditut beste pare bat, entzungo urrengua? Bota. A ber. Kaixo, batzuetan galdu dut esaten du jendeak, eta beste batzuetan galdu egin dut. Zergatik erabiltzen da egin kasu horietan? Osa, batzuetan bai eta beste batzuetan ez. Aditza ez da galdu egin, korrika egin. Esango diazue, eskerrik asko. Bueno, interesantia, ez? Kasu hau. Berak ondo esan daben moduan, egin hori ez da aditzan parte, ez da galdu egin. Badauz beste batzuk eginekin, lo egin, edo dantza egin, edo egan egin.
Baina kasu honetan egin hori ez da aditzaren parte, kasu honetan da partikula bat edo, eta erabiltzen da indarra emoteko. Baina, egisa da, lehen esan duten moduan, gaztelaniaz edo frantsesez edo inguruko hizkuntzetan behintzat ez dagoela olako partikularik, eta batzuetan kosta itxen da harrapatzea noiz erabili behar dan eta zertarako. Hortaz, esaldi baten azpimarratu nahi duguna aditza bada, hori da esaldixaren gauzari garrantzitsuena, eta hori nahi dugu azpimarratu, galdegaia, egin horrekin laguntzeko aukera dakagu. Normalian zerbait indartu nahi dugunean, ahoz baldin bagabiz behintzat saiatzen gara tonuarekin edo hitzen ordenakin hori adierazten. Demagun, amarekin armu zaudot gaur goizian, hor garrantzitsuna da amarekin, bai? Bai, zeinekin galderari, ez? Hori da. Edo aldatzen baldin badot eta esaten badot gaur goizian gozaldu dot amakin, gaur goizian horri. Bai, zehatzo eta igual bixar ezingo dozu, hori adierazteko. Hori da, orduan. Normalian jartzen dugu azpimarratu nahi dugun hori lehengo, eta gero aditza sartzen dugu atzean indarra emoteko. Amarekin gozaldu dut, edo gaur gozaldu dut. Baina, zer gertatzen da aditza bera danean azpimarratu nahi duguna? Zer egin dozu gaur goizian? Gozaldu egin dut, armusau egin dut. Bai? Amarekin gozaldu dut, goizian gozaldu dut, eta gozaldu egin dut. Egin hori sartzen dugu aditzaren ostian hori indartzeko. Indartzeko edo zehazteko, bai, ez? Balizio da, azkenian. Hori da. Bai, gertatu lehike bi egin ezatia, bai. Egin duzu? Hori da, bai, egin dut, egin dut, bai. Eta askotan hipotesia okerra dala be bai, azaltzeko ero argitzeko balizio dago, ez da? Batek galdetzen dutxu. Ze moduz afarixan asteburuan? Eta erantzuna, afarixa ez nemanuki afaria, baskaldu egin genuen. Hori da. Ero baskaixa izan zen, olako estilokoa. Eta ero, zer egin genuen argi adirazteko ero, oker da biela zertzeko, ez? Ekarri dozu oparixa? Hene, ez, astu egin zait. Hori da, egin hori. Astu injat horrek, emoten da injarra, astu horri, ez da? Beti, aditzaren onduan joango horitzate. Eta bestia, etxe berrixa erosi duzula entzun duzen moduz, ez dut erosi, alokatu indot. Hori da. Bai, orduan. Bai, bestera belarrira arraro geratzen da. Ez dut erosi, alokatu dut. Falta jakor, egin dut, alokatu egin dut. Euskaraz esan inbida. Esan inbida aditzari bere injarra eta bere esanai benetakoa osua emoteko, ez da? Hori da. Ondo, nik uste dut argi geratu dela. Eta azken zalantza, honek barreguri emoten ez da, ez dalako ailegau gure gana audio bitxartez aurreko hirurak moduan. Testu moduko bat izan da, eta irakurri ingotzut, Oskar, ia zuk erantzuten dozun. Baina nik pentsatzen dut izan dela anonimotasunean edo geratu nahi izan da belako. Eta ontsa ulertuko zuzeba. A ber, hola esaten dago. Zuekin aekan lan egiten duen laguna daukagu kuadrillan. Eta 1000 aldiz esan du oso gaizki dagoela gerogaz esatea. Gerogaz. Dagoeneko ez dugu esaten, baina ez gara ausartzen galdetzera ea zergatik dagoen gaizki. Zein alternatiba proposatzen dituzue elkar agurtzeko? Eskerrik asko. Jolien, hori da marka, Euskarek irakaslia dauke kuadrian eta gero galdetzia berari ausartu ez da guri, hemen radioan. Ja, bueno, egisa ez dala erreza Euskara irakaslia izatia euskaltegitxik kanpo, ez? Kuadrilan eta, eukitzen duzuten tasinua katxak zuzentzeko, eta gero entzun behar izaten ditugu, barkatu, euskaltzaindia, edo gorde boligrafo gorrixa eta olakoak. Orduan, nik ez dakize gertatzen den kuadrilla horretan, baina esango dut, ez izateko gogorregixak zuen inguruan dauzen Euskara irakasliokin. Zuzentziaren kontua urten eitzen jaku. Normala, gu horretarako gabiz lanian hainbat eta hainbat ikaslerekin eta gero utetzen jaku bestiekin. Nire kuadrillan batzuk eskertu itzen dozte eta beste batzuk, orduan danetik dago, ez pentsau. Baina zuzentzian tentazioa be, kristona izaten da, baina igual da zein dan laguna, ez ezaguna eta polizia badabe niri pasau izan jata. Ni esan dizut erakusteko dokumentazioa eta zu, nik! Eta, claro, igual momentu desego kisa dira, baina ezin izaten dugu aguanta. Horro beto mingaian ifrenu epini, bai azpada.
Bueno, gatozen ari, orduan. Zergatik dago gaizki gero gaz. Gero gauz, gero gaude, dana dalakoa. Ba, oso erreza. Guk, euskeraz, gero etorkizuna dalako. Eta segundu laurden bat, oin baino geruo baldin bada, etorkizuneko erabili behar du. Beti, bai? Orduan, ontxe egongo gara. Ontxe elkartuko gara. Ontxe bertan ingo. Bai. Ezin du esan, ontxe gaude, ontxe hori, segundu bat pasatzen da, gauden momentutik. Orduan, horregatik, ezin dugu esan. Eta, azkenian hori garbi baldin badakau, bai. Hemen gaude, hemen egiten ari gara. Nik ez dakiz gaitxik eitzen dan erabilera hau gaizki, gaztelania begiratzen badugu gaztelaniaz oso garbi dau zer dan gerundio bat momentu honetan egiten ari garena eta zer dan egingo duguna, ez? Gaztelaniaz ere etorkizuneko aditzak erabiltzen dira egingo dugun hori adierazteko eta berdin da dan bixar edo dan ontxe bertan nik hau esan eta segundu batera, ezta? Bai. Ben, nire garaixan eta nire zera erdaraz itxen genduan nien, zaten duen, ahora mismo estaremos, baina oin zaten da, ahora mismo estamos. Bai. Eta nik uste dut dala, bai, Ertamerikatik eta Ego Ameriketatik etorri dan erabilera bat, horrela erabiltzen dutelako beti, eta bestelako ohitura bat hartu da, eta hori, erderaz esaten danez, gero euskarara pasatzen dira. Bueno, hori, sartu buruan, segundo bat barru badabe, etorkizuna dela. Bai, eta momentukoa da, zertan ari gara, hemen barriketan ari gara, ero barriketan diardugu. Hori momentukoa. Vale. Eta gero esan da, idatzi daube alternatibak proposatzeko, elkarrak urtzeko, eta hor ze esan genke. Betiko ikusten gara eta hori, ezta? Ikusten gara hor daoz, biakatz edo hiru. Azkenian, aditza etorkizuneko formari izan beharko litzake, orduan ikusiko. Baina ikusiko gara, ikusiko dugu elkar izan beharko litzake. Eta honena da, ez erabiltzea ikusi. Ze gainera, helburu ez da ikustia, egotia baino, ez da? Ni zurekin egon, gero egongo gara. Bai. Hori da erabili biona, erreza da. Bai. Ez dakiz txiken beste hori, gero gaz, gero ikusten gara, gero... Bale, behin agurtzen hasitza, bueno, ez dakit erabili gehin kezbe ondo segi, ondo izan, ez? Hurrengo arte, egon eta ez egon. Ikusi arte, elkartuko gara. Kafetxo bat hartuko, ez dakit, beste gauza mordo bat esan leke? Ikusten gara bintzatez. Ez, hori debekatuta da. Bale, gube amaitzen joango gara, eta, bueno, urrir arte ez garenez bueltauko, entzuleak agurtu beharko duguz. Zelan agurtuko ditugu. Horrek, umiek eta piritxe eta porrotxek eta itzen daren agur epiko batekin, agur benur eta jan jogur, eta gero arte Bonaparte. Ez sekula ulertu hori jan jogur, baina, bueno, jogurrak edo izoskixak edo nahi dozuenaz gozatu dan, eta urrian hemen egongo gara, berriz. Egongo gara, hori da. Hala, agur. Agur.